aocha.info. Gaur Iruñako kalean manifestazioa egin dugu Nafarra mailan, GKS-ek deituta, eta batez ere izan da testu inguru honetan eskubide zibil eta politikoen urraketa salatzeko. Azken finean, importante iruditzen zaigu testu inguruan kokatzea, gaur egungo krisi kapitalistaren testu inguruan eta Europan ongizate estatuaren desegite horretan ematen ari dela proletarizazio bat eta pandemiaren testu ingurua ari direla baliatzen, pues neurri murriztaileak ezartzeko, bai manifestazio eskubidea, biltzeko eskubidea eta bar, eta iruditzen zaigun ba garrantzitsua horren salaketa bat egitea. Azken finean, instituzioetan dauden alderdi politiko guztiek burgesia handiari joko egin diote, hala uste dugu behintzat, izan ere, pues bere esfera produktiboak aurrera jarraitzen duen bitartean, langileriaren eskubide guztiak murriztu dituzte, eta pues, gaude testu inguru batean, non burgesia handiak berregokitzapen bat ari den egiten gizarte mailan, langabezia estrukturala gero eta handiagoa da, jendearen bizi baldintza gero eta okerragoak dira, eta zentzu horretan langileriaren antolakuntza komunista inoiz baino beharrezkoagoa denean, testu inguru baliatzen dute pues, gure askatasun politikoak murrizteko. Orduan azken finean gaur egin duguna izan da, batez ere salatzea, burgesia handiak ezarri duen diktadura zuzena eta antolakuntza komunistaren beharra aldarrikatzea. Barrio a barrio, pueblo a pueblo, tanto a nivel nacional como internacional. Es decir, comenzar desde hoy a organizar la revolución socialista. Paremos la dictadura directa de la burguesía. ¡Gora la guilla borroca! ¡Gora irauza socialista! Ciao, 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 ciao.